beste behin Berezi Fernandez arratsaldeon. Hola, ración. Se pasa da. Ai. Kartela bat batera izarekin atzen ustetorri. Ikusi da zuen arpeiek grazando. Arratsaldeon. Usten nuen, erori egingo ojo horrekin. Arratsaldeon. Ez gaude seguru, Vale. Euriekin eta asuntoekin. Bueno, bere. Gaur jolasa. Bai, gaur jostari. Atzokoa irudituketara purper rolloa, nire tartea orduen gaur. Pentsatu dut jolas batitea, bale? Bueno, ez dakit ikusiko zinuen, nahiko birala inda TikTok plataforman dala. Nola ez? Trend bat dala, metronomo baten soinuegaz, edo bai, taupadagaz, zango gu. Bai, tempori. Bai, batetik sortzire kontetea, eta sortzitik batera bueltan. Osea, aurrera kontu eta atzera kontu, baina ondoin beha da ritmoan eta batera. Osea, bat bestean kontra. Rosaliak indago ezagun. Hau, azaltze igual kosta egiten da, igual Bai. praktikan jarriko bagenu, eta nola egin du ezagun hori Rosaliak? TikToken, berak, TikTok plataforman agertu zen, audio honekin, dala, pam, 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 metronomoan taupada hori, eta bera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale. 2, 3, 5, orduen, nik urotena da gure artean lehiatu, bale? Buah. Orduen. Nik hau ez dut inoiz egin, ez dakit. Baina, gu ez gara musikariak. Musikariak hemen daude kontzertuak eskaintzen, gu gara ikusentzuleak, jarraitzaileak. Asko dakizuen musikan inguruen eta ederten gozue. Ingogu proba bat, bale, zenan izango zan. Nik ipiniko zuet hemen metronomoa, eta ingogu danok batera, bale? Ez dela jarri hor dauko zu beste mikrofonoa. Bale. Eta zuk ere bestu dezakezu. Gehiagiz elkartzu bi mikroak. Bale. Bazpare. Hau da metronomoa. Tipikoa. Ze abiadura doa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baina abiadura metronomoaren adiot, Eunda hogei BPM. Zer? BPM da? BTM. Vale, orduen, hasiko dire, Ibon Alainen kontra, bale? Zer da, hola, semifinala, finala eta horrela, championship. Zuok lehiatuko zari eta gero gubiok. Bale, ados. Bale, ulertze dozu, ezta? Bai. Bale, kontuen aukin dala, sortzire heldu arte, eta gero sortzien barrio esan behar dozuela. 8 eta buelta atzera. Ingeles ez dena. Bai, zaiatu gara. Bi aldiz esaten da, Bai, 8 bi bider, osea. Proba bat egin dezakegu ez? Bai, proba, venga. Hasi zu, bere? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Bale, uste du baki dala, ja. Uste du baki dala. Ala, ingarri daukazu. Poker face. Ni naz patetikea, osea, nik ez da gure egin. Gure daurien igual iraiak Ibonen kontra, zetik biek nahiko... Igual hobeto, bai. Nahiko kompeti gara. Final duin bat, guazen final duin bat egitera, ez? Vale. Hasiko gara. Eta gero egingo du galainda, berezir. Ez. Ni autodeskalifikatuko nahi zuzenean, eta jazta. Venga, Iraia, ojo nirekin, Iraia... Baina, lehen dabiziko uan zuk esan, bere? Jakiteko noiz hasi behar dugun. Vale, venga. Lehenengo metronomoa, eta nik esango zuet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8. 7, 8. 8. Berun zorain ez da? 8. 8. 6, 7, 8. 7, 8. 8. Gura zu probau. Gubiok, garapen kona batzuk guain. Entzunda ere, ez dut ulertu. Oazen beste zeakeratik eta, orain berezi eta alain. Bale, hau da, monstruo finala. Bideojokoko azken pantalla. Eta gara lenguak. Bueno, bat, bi eta hiru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ez dakit la numeroak. Ez que, nire ikasu harritugu zenbakiak ingelesez. Gero ya, ondo egiteko. Beste zeakera da, favorez. Beste bat. Ez dakit numeroak. Venga, bat, bi eta hiru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. Ezin da pasau bigarrenetik. Berezi kontagiatu dit bere tempo hori. Paso, sin más. Bueno, etxalo bere bat zoragarria. Eta Rosaliak ondo egiten du, Bai, ondo lehengoan. Eta gente asko TikToken nik flipa egiten dut. Baina igual musikariek edo artistakola... Bai, oniri girriak rapero flowa, Bai. Guk ez tekogu. Ez daukaguna. Ikuste duzu gaurko nire luka. Bai, claro. Bixera, Eminem, 8 Miles, total. Berezi, eskerrik asko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.